dantzan ikusteak, inbiri galanta pasarazten digu, eta oraindik inbiri pixka pasatzen jarraituko dugu izan ere, azkeneko bikoteak dantzatu du, epaimaiaren lana da orain, eta bien bitartean leixe bikoteek fandango eskainiko digute, eta gainontzeko bostek berriz, aritanenia. Beraz, txalo bero bat eta gure ongi etorria Oholtzara, Ame Txamubieta eta Maialen Aldalur Azpeitierrak, Aitor Garzia eta Oiane Aiestaran Bilabonakoak, Imanol González eta Maider Etxeberria Lazkao eta Bilabonakoa, Asier Ibarguren eta Grazi Gurrutxaga Azpeitierrak, Jonander Iriondo Libe Dizaso Azpeitierrak, eta baita ere Iker Sanz eta Leiernik Kamio Lezo Bilabonako bikotea. Txalo handi bat guztiei. Eta fandangoaren ostean, harina. Honoko bost bikote hauek dantzatuko dute pieza hain zuzen ere, Lander Campos eta Izea Ormaetxea, Santurtzi eta Leioako bikotea, Sergio Portillo eta Patrizia Espila Karrantzakoak, Ibai Jimenez eta Iratxi Lizarburu, Zaldibia eta Ibarrako bikotea, Mikel Subinas eta Maita Beobide Azpeitiarrak, eta Joritz Galarraga eta Laura Olaizola Azpeitiarrak hauek ere. Txalo bero bat, txapelketa horretako, harina dantzatuko den bikotei.